lanak markatuta utziko zaitu. Bai, ganera, bai onerako, bai txarrerako, da esagotze da moduen beste elkarrizketan, oindala 2 urte 3. inaben, nire lehenengo podium hemen txirindura itzan, San Marzialen, pasen urtien 2. Da urten hori, lehenengo kajoira saltu indogu, da oso posik bainigatik, da batez be taldiengatik, kriston lan egin da bainigatik, da lasterketa hasi da moduan ikusitak aidiegaz, oso amaituteko oso moduana. Itzera meme bada, baina zu memearen alde hondean zaude. Bai, gero ikusibiko da berzelan pareten jaten hau josi da gero, baina posik alanda guzti be. Oso estu junda, esan dakoa, marran harrapatu duzu Iker, nola zen dira azkeneko kilometroiek Maldabera, Biebra bizian? Bai, azkenien fuga handi batin da, guk lauta geldekide sartu eguz, da aurrien azkenien 7 batu dire, ekipoko 4, da beste 3 kajakoak, atxeti beste 8 sartu gara bakotxa talde ezberdinetakoa, da ikusita Iker Perez fundala, taldiek nigan konfie dau, ganera Euskaldun torneoko nire areri nagusiena erostarre ez da taldien egon, orduen helburue ikarrera irabaztia eta alik eta puntu gaien lortu esan, da nigan konfie dabe, da azkenien garaipena bainitzako da taldientzako, ez. Aritxulegin, Alex Diaz eta Iker Trigo horrela egin dutenen, egia da taldeak asko zen dituztela horrean, baina hor bai ez du, bakarrik alde inbaren zen duzu Maldabera oso ibiltzen zara, baina hori bai larri biltzen zineala, baina gero kilometro asko falta ziren. Bai, azkenien saiatu naz Maldan bera, da zaotxetik herri apur betetxon albaban, baina azkenien bajada da gurutxe tarteko jan hortan atxetik atrape hostienik aurrekoak atrape baino lehen, da azkenien danok batera batu gara, da taldiek bin dauen nikin beharrien lana, da nik hori errematati lortu dut, ezta. Zorionak. Mila esker.